Kurso honetako berrikuntza bat da irakurketa plan berezia. Denok dakizue, egunero lehen hezkuntzan eta DPH-en, 9-tik 9 taldeetara ikasle guztiak burutzen ari direla irakurketa plan berezia. Zergatik eta zertarako gauzatu dugu plan hau? Hau ez da kapritxo bat. Hau da, ikerketa askok azkeneko urte hauetan esaten digute ikasleak irakurketa prozesua ondo bereganatuta dutenak gaitasun gehiago edukiko dituztela beste konpetentzi guztietan. Bide honetan ikusi dezakezue zientzilari batzuk. Bat da Japoniako robotikan ikertzaile importante bat, eta bera konturatu da inteligentzia artifizialean, nahiz eta bera aitzindari izan, ezkenen horrek eraman dio hezkuntzaren inportantzi baloratzea. Eta konturatzea irakurketa prozesuaren inportantzia handia. Klabea ez da gure ikasleak hitzak deszifratzen ikastea. Klabea da irakurketa prozesua bereganatzea. Horregatik, kurso honetan irakurketaren saioak egiteaz gain, irakasleen formakuntza prozesu bat burutzen ari gara eta formakuntza hau irakurketa tekniketan Miguel Loza adituak ematen digu. Miguel Loza izateaz da aditu bat, esperto bat, non estatuko hainbat eskola irakasle unibertsitate formatu ditu, eta niretzat da privilegio bat itxaropena ikastolan bera gure irakasleen formakuntza gurekin.